mutilak. Venga, venga, opa gazteak, opa! Venga, gure horrela! Horrela, lekuko ez... Kapela galduko duzu itxaron! Bestela galduko dituzu atzeko. Tipitapa! Ez da entzuten, pelutxoek entzun behar dute. Tipitapa! Tipitapa! Bueno, Beto. Venga! Oa, korrikata! Marcha bizitu! Venga, tipitapa, korrika! Zein etorriko da Baionara, gurekin? Nor etorriko da altreskua? Spiderman, espi! Bueno, hemen dago gure estalduna! Honek ez du egingo wow! Honek egingo du zaun! Tipitapa! Hori! Tipitapa! Hau batzuek! Zer ritmo polita, Josu! Egunon, Josu! Ongi etorri! Haupa, Magi! Egunon! Hernando zara korrika egiten etortzeko, Gure atzetik, Hemen, erdian. Horrela, Magi. Egunon, Amurrio! Hemen, gaude! Ia, Hernández aguntanon arteari, Amurrio ere! Aurrera, tipitapa! Arkondari! Marta! Amurrio ere! Horiari, Amurrio ere! Tipitapa! Hora gure euskalduna! Gien bezala, askatasuna, konfiantza, indarra. Hau bazuek! Tipitapa! No? Oraino egin behar duzu jara. Tipitapa! Amurri euskalduna nahi dugulako! Hola, Amurri euskalduna! Euskara elkarri emonez! Bagoaz Baionaraino, 1993 kilometro eginak ditugu! Tipitapa! Amurri hartan eusen entzute! Tipitapa! Hemen gaude! Orioni, hemen gaude! Hola, Amurri euskalduna!